www.radiogorgia.info. Garbi dago, koalizio gobernu honek ikasle euskaldunak baztertzeaz gain zama gero tastunagoa ezartzen diela ikasketak euskaraz egin nahi izan ezkero. Penagarria benetan, noiz eta beste politika batzuek egiteko aukera paregabea dutenean herritarren borondatearekin bat eginez. Horren aurrean, gaur kolektibo kaltetu guztiak bildu gara gure euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko eta inposizio euskarafobikoak gaitzesteko. Azkenik, gogora ekarri nahi dugu, bolo-bolo dabiltza Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzeko prestatzen ari den dekretuaren inguruko susmo txarrak. Azken dekretua, bertan bera gelditu ondoren, inposatutako zonifikaziotik abiatuta, dekretu berriak Nafarroa garaiko herritarren hizkuntza eskubideak bazterkeriari babes legala emanen dio. Lan deialdi publikoetan, bertako hizkuntza den euskara baloratu beharrean, atzerriko hizkuntza kontuan hartuko lirateke soilik, esate baterako. Hori dela eta, bat egiten dugu, eta gonbite luzatu nahi dizuegu, euskaraz bizitzeko eskubidearen alde, Euskalgintzaren kontseiluak, uztailaren bian, arratsaldeko 6:30, Baluarteko plazatik, abiatuko den manifestazio deialdian parte hartzeko. Hizkuntza eskubideak ez dira negoziatzen, errespetatzen baizik. Ciao, ciao, ciao.